un vídeo, o sea, una canción de Víctor. Bye. Bueno, buenas tardes a todos. Zaldenak. Hoy vamos a presentar, bajo la organización del Koldo Mitxelena y la coordinación de Vilma Cocoz y yo mismo, y con el título de Salud Mental, Visibilización, Redes de Apoyo y Ciudadanía, la tercera entrega del ciclo Diálogos Mintzalagun. Hoy intervienen Silvia García y Vilma Cocoz. Esperamos después la colaboración del público en estos diálogos que serán retransmitidos por streaming. Os voy a leer la nota curricular de Silvia García, que es formadora y asesoría en salud mental y discapacidad psicosocial desde la experiencia en primera persona, acompañante terapéutico, agente de apoyo entre iguales y mediadora de lectura con personas con sufrimiento psicosocial. Es la primera socia de la Asociación Española de Neuropsiquiatría, aceptada como profesional de salud mental que acompaña el sufrimiento incorporando su propia experiencia. Es docente en los másteres de arteterapia de la Universidad Autónoma de Madrid y de terapia ocupacional, especialista en salud mental de la Universidad Rey Juan Carlos de Madrid. Docente en la plataforma virtual. Eta hainbat ikastaro eman ditu literatura eta osasun mentalari buruz. Hizlari izan da hainbat prestakuntza saiotan, diskapazitateari buruz, giza eskubideak eta genero indarkeria, eta epaileentzako eta fiskalentzako hainbat ikastaro eman ditu baita ere. Madrilgo asanbladan parte hartu du osasun mentaleko estigma eta giza eskubidei buruz hitz egiteko, osasun alorreko aholkulari izan da, hainbat alderdi politikorentzat, hauteskundei begira, osasun ministerioarekin kolaboratzen du, hainbat prestakuntza eman ditu Jose Germán Leganeseko bulegoarentzat, Madrileko komunitatean, FEPA, laguntzadun pisuetako elkarteentzat, Fundazio Manantialentzat, eta askorentzat, eta baita Carlos III Unibertsitaterako ere, Madrilen hainbat elkarrizketa, programa eta podcastetan ere parte hartutakoa da. Beti ere bere prozesuan bertan oinarrituta dago, berak kontatzen duena, eta baita ere honetako arazoak dauzkaten pertsonei ahotsa emateko aleginean. Vilma Cocoz ezagutzen duzue, urteak daramatzagulako programa honetan, psikoanalista da, hemen Donostian, analizi lakanianeko elkarteko kidea da, alor freudianeko irakasle izan da, hainbat lan kolektibotan parte hartutakoa da, Seotrans liburuan, La práctica lacaniana en las instituciones, hainbat liburu idatzi ditu, Freud, un despertar en la humanidad, berriena, Nuevas formas del malestar en la cultura, eta gaur egun koordinatzailea da, nirekin batera, Mintzalagun ziklo honen antolaketan. Besterik gabe, elkarrizketa hasiko dugu bien artean eta bukatzen dutenean hitza emango dizuegu parte hartu nahi baduzue ere. Eta besterik ez, eskerrik asko. Bueno, ni hasiko naiz halako hitzaurre txiki bat egiten, esango dut, zertaz nahi dudan hitz egitea, Bilmarekin, eta, elkarrizketa emankorra hasiko dugu gero. Hasi nahi dut, lehendabizi eskarrak ematen, lehendabizi Koldo Mitxelenari eta hemengo erakundeei, hiri honetara gonbidatu nautelako, niretzat beti harrera handiko leku bat da, eskerrik asko, poz handia da niretzat, hemen egotea. Eskerrik asko nire hitzak itzultzen ari direnei ere, euskerara, eta jakinen nire aldamenen dagoena, Vilma Cocoz, nire maistra izan dena eredu bat, etikarako, kemenerako eta subjektibitatearen defentsarako,
gaur egun handiak diren mehatxuen aurrean. Osasun mentalari buruz hitz egitea kontuan izan behar da konplexutasun handia dagoela diskurtso sozialen eta normalia den bezala galdurik sentitzen garela. Badirudi azken bolada honetan dena dela osasun mentala, baina aldi berean ez dakigu nolako arriskoak dituen. Ez dugu ahaztu behar honelako adierazle bat diskurso guztietara iristen denean, hori da merkatua atzean dagoelako eta interes ilunak daudelako. Nik horretaz hitz egin nahi dut, eta lan zail bat izango da, nire izenean hitz egingo dudalako, sentsibilitate desberdinak kontuan eratuz, baina helburu batekin beti ere defenditu giza eskubideak. Osasun mentaleko mugimendua, mugimendu sozial eta politiko bat da, bere historia duena eta bere ezaugarriak dituena, gutxi gure bere 70ko hamarkadan atera zena Estatu Batuetan, Kanadan eta Erresuma Batuan. Gizartez eskubide zibilen defentsaren aldeko beste mugimendu batzuekin batera ibili zen lanean. Hasi zen, hain zuzen ere, biziraule mentalen defentsarekin. Hau ez da, edo izen hau ez da garrantzi gutxikoa, psikiatria delako bizirauleen elkarteak dituena bere praktikatik bizirik ateratako pertsonenak. Hori medikuntzan dagoen bakarra da. Hasteko protestak antolatu zituzten diagnostiko psikiatrikoarekin lotutako gehiekerien kontra eta baita ere gaur egun osatu dute nazioarteko koalizio bat justizia sozialaren alde eta giza eskubideen errespetuaren alde osasun mentalaren esparruan. Eta hemen kokatuko dut lehen gauza garrantzitsua eta da kokatu behar dugula hemen, gure lurraldean oraindik, giza eskubide oinarrizkoak hausten urratzen ari direlako sufrimendu psikiko soziala daukaten pertsonak. Kolektibo hau zaurigarria eta zauritua da. Eskubide zibilak kentzen dizkiote, psikiatriaren diagnostiko bat edukitzeatik. Hori da errealitate gordina. Nahi gabeko tratamenduak, instituzionalizazioa, elektrosoka, orain beste modu batera ditzen diote, TEK, kontentzio mekaniko edo kimikoa, sobremedikazioa, honek esan nahi du benetan, farmazia enpresak berak komentatu baino gaine gehiago, tratu txarrak edo desegokiak, inkapazitazioak ere bai, nahi baino gehiagotan gertatzen da, eta jarduera hauek ohikoak izaten dira. Hain zuzen ere, pertsona horiek zaintzeko egon beharko luketen erakundeetan. Indarkeria hauek oraindik ari dira gertatzen. Gure lurralde osoan, indarkeria hauek gure legen kontra doaz, konstituzioaren kontra, hasteko, baina baita giza eskubidei buruzko nazioarteko itunen kontra, adibidez, 2006ko pertsona ez gaituen aldeko konbentzioan. Hortaz, osasun mentalari buruz hitz egiten dugunean, ulertu behar dugu, ez gaituela babesten eta pertsona hauek askotan gaizki tratatuak izaten direla erakunden barruan, eta bereien zaintzaren ardura ukit beharko luketen personen aldetik. Ikusi behar da, 2024an Euskadin bertan egon ziren kontentzio mekanikoari buruzko datuak. Jarduera honek esan nahi du pertsona bat lotu egiten dela, ohera, eskuetatik eta hanketatik, eta 2013tik Nazio Batuek torturatzat jotzen du. Zenbakiak eskandalagarriak dira. El Correon, aurten bertan, hau argitaratu zen, al menos 834 pacientes psiquiátricos fueron atados en Euskadi 2024 urtean. Eta esaten du,
3,7 egun egon ziren batez beste lotuta Euskal Osasun Sistemaren barruan. Eta informazio oraindik kezkagarria dago. Gaixo batzuk egon ziren baita 18 egun ere segidan. Aipatzen da, pertsona horietatik 28 adin gutxikoak zirela. Orduan, pertsonak horrenbeste egunez lotuta egoteak esan nahi du pertsona horri painal bat ipiniko diotela, ezin duelako ez da komunera joan ere bere beharrak egitera. Esan nahi du pertsona horiek oihuka egongo direla bakarrik isolatuta eta berbada itotzeko arriskuarekin edo bestelako gaixotasun arriskuekin. Kohertzioaren arazo morala ez da bakarrik, edo kezka bat, rebiktimizazio bat sortzen duelako sufrimendu psikikoa daukaten personetan. Baina arriskua du, hiltzeko heriotza arriskua ere bai. Prentsa artikulu honetan, gako batzuk ikusten ditugu, jakiteko zergatik jarraitzen dugun honela. Izan ere, lengoaiak indarkeriak hauek justifikatzen ditu, esaten du, immobilizatu behar izan zirela esaten da. Beraz badago diskurtso sozial bat, era honetako jarduera bortitzak erabiltze dituztenak, osasun mentalaren edo gaixotasun mentalaren aterkiaren azpian. Jody Chamberlainek esaten zigun oso arriskutsua zela adierazle honen erabilera sozial eta personen bizitzan dakarren arriskua. Liburu bat idatzi zuen, eta bertan esaten zen osasun mentala eta gaixotasun mentala, termino horiek jendearen hizkuntzan sartu dira, baina jende gutxik dakite definitzen normalean, mentalki osasuntsu diren pertsonak izaten dira gustatzen zaizkigunak eta gaixotzat jortzen ditugu, jokaera gustatzen ez zaigunean. Balorazio honen ondorioak ikusi ditzakegu, diagnostiko batek, pertsona baten bizitzan dauken eragina ikusten dugunean. Behin erabaki denean pertsona batek gogo gaixo bat daukala, ondorio sozial ikaragarriak izaten ditu batzuetan, tratamendu obligatorioak izaten dira, ospitale psikiatriko batean internatu egiten dira, eta gero horren kontrako arretxazoa bera ere, gaixotasun mentalaren zatitzat jotzen da. Orduan ikusi behar dugu hizkuntza bera, kohertzioa eta estigma elkarren eskutik doazela. Kontrol sozialaren onerako eta lobby farmazeutikoaren onerako, edo gure mugimenduan esaten dugu industria farmamentistikoa honela deitzen diogu. Ikusi dugu, halako momentu batean, sektore batzuk uko egin diotela osasun mentalaren determinante komertzial batzuk daudela. Ez du ahaztu behar Espainia dela psikofarmako gehien kontsumitzen den herrialdeetako bat. Diskurso biologizista bat nagusitu denean, bultzatzaile komertzialen eskutik, ikerketa guztiak paralizatu dituztelako, horren eraginez, paradigma hau zabaldu da gure gizartearen esparru guztietan. Amaia Bizpe eta beste aditu batzuk, bestelako diskurso bat daramate, farma industriaren laguntzei uko eginez, postpsikiatria izeneko liburuan dio hau erderaz. Azalpen hipotetiko hau, etzen inoiz baieztatu, inork ez du demostratu lotura daukatenik, dopamina defizita dagoenik adibidez psikosian, eta profesional gehienek frogatutzat emateute hipotesi hori, hau da, ikerketak, irakaskuntzak eta prestakuntza psikiatrikoak
neurri handian enpresa farmazeutikoen eskuetan baldin badaude, edo daudelako hain zuzen ere, behar bada horrek badu zer ikusirik ikuspegi sozialetik, Amaiak eta Josek diote, paradigma biologizistak oso ondo funtzionatu du, lortzeko lehenago marginatuta zeuden psikiatrak bapatian errespetu profesional osoa izaten. Horrek dakartzan implikazio guztiekin. Paradigma biologizista honek izandako beste arrakasta bat da, psikiatraren karpuszat hartzen dela, baina psikiatrarian zati bat ez dago horren alde. Badago bestelako psikiatria bat, ez hegemonikoa. Psikiatria demokratikotzat jo dezakeguna, paradigma hauek onartzen ez dituena. Eta personen bizitzan bilatzen dituena gaixotasunen arrazoiak. Gaur egun arazo da hipotesi biologizista hauek frogatu gabe daudela eta kontrol soziala bultzatzen dutela eta gizarteak hori ontzat hartu duela. Eta horregatik justifikatzen da pertsona batzuk lotuta jartzea ospitaletan kategoria horretan sailkatu dituztelako. Beraz, hemen dugu hizkuntzaren erabilera, eta beraien diagnostikoa benetako egia balitz bezala hartzen dira. Diagnostiko horiek hizkuntza popularra pasatu da. Kontuan izan gabe badagoela bestelako ezagutza bat horren kontra doana. Penagarria da gure gaztei entzutea beraien egonezina azaltzen duten era honetako terminok erabiliz. Kategoria kliniko hauek sailkatzen dituen eskuliburuak ez dauka inolako referentzia biografikorik. Eta herrialde batzuetan hasita daude debekatzen, Belgikan adibidez, honekin ez dugu esan nahi sufrimendu psikikoa existitzen ez denik. Esan nahi dugu ezin dela gaixotasun mediko btzat hartu, ezin delako hori oinarritu. Diagnostiko psikiatrikoek gainera diskriminazioa eragiten dute estigma sozial bat izaten dutelako. Samitimimik deitzen die konplejo industriala, osasun mentalarena. Honek seinalatzen du gainera diagnostikoek ideia faltsu bat sortzen dutela. Hau da, pertsona bat alako kategoria kliniko batean sartzen dugunean badakigula egonezin horren kausa zein den. Gure mugimenduan honi kuerdismoa deitzen diogu. Yerbabuenako gure lagunek asmatu zuten Judith Chamberlain mentalismo hitzetek datorrena, eta honek aipatzen du nolako aurre iritziak izaten ditugun, era honetako diagnostikoak dauzkaten personai buruz. Larriena izaten da indarkeriarena adibidez. Naiz eta ikertu denaren arabera, ekintza bortitzen 5% bakarrik egiten dute era honetako sufrimendu psikikoa dukaten pertsonek. Estatistika guztiek erakusten dute biktimak izateko aukera gehiago daukatela biktimarioak izateko, baina gizarteak pagaburutzat hartu du gure kolektiboa. Ustezko arriskuagatik hartzen diren neurri koertzitibo horiek, kontrol neurri horiek, eta arriskuan jartzen ditu gure bizitzak eta gure subjektibitatea. Paradigma hau auzitan jarri eta gero, gure ezagutzatik hitz egin nahiko nuke. Hau bai delako ezagutza aditu bat, guk badakigu gaizki sentitzearen kausak gure bizitzan daudela, zauri handi batzuetan, eta indarkeria instituzionalak ez duela inor osatzen, eta aldiz retraumatizatu egiten duela. John Reed psikologoak bere liburu ezagun batean, esaten du
aurkitu behar direla, eta gu horretaz bat gatoz. Estatistika batzuk diote, diagnostiko psikiatrikoa daukaten pertsonetatik 70% abusua izan dutela, o sufritu dutela haurtzaroan, baina horri askok ez diote begiratu nahi. Eta aldiz begiratu behar dugu sufrimendu horren kausak zeintzuk diren jakiteko, eskubidetan oinarrituz pertsona guztiek euki dezaten aukera beraien historia berregiteko eta pertsona duintz bezala agertzeko eta hartuak izateko. Ezin dugu mantendu oraingo sistema medikalizatua, psikofarmakoak erabiltzen direlako, sufritzen duten personen sintomak arintzeko, kausetara edo aurrazeetara joan gabe, eta beraien arazoak konpontzeko asmorik gabe. Ezin dira personak abandonatzen jarraitu honela. Primera persona mugimendu honek borroka demokratiko hau aurrera eraman du, laguntza oso gutxirekin disidentziatik abiatuta eta egon ezin subjektiboaren arrazoi sozialak bilatuz, hainbat elkarte eta hainbat ahots sortu dira. Ezagutza sortzen dugunok eta ikusgarritasun ematen diogunok arazo honi. Beti ere Chamberlain aipatzen zuen ikuspegi horretak tratu ona izateak ez du esan nahi errebindikatzen dugunik eskubidea etiketa guztietatik, tratamendu eta prozedura nahi gabeko guztietatik libre egoteko. Tratu hobea da bakarrik bestelako prisio bat bilatzea. Ezin dugu ahaztu, ez garela inoiz egon presente osasun mentalari buruzko kontakizun sozialean ezin izan dugula parte hartu guri dagozkigun politiketan 2024 arte itxaron behar izan dugula osasun ministerioan lehen aldiz hartuak izateko, gure errendikazioak entzunak izateko gutxienez, eta lehendabiziko pausoak emateko politika hauetan parte hartzera. Oraindik eraiki gabe dago, hainbat hamarkadatan zehar gure ahotsak lapurtu egin dizkigute profesional eta sanitartekoen elkarteetatik. Gure beste errebendikazio batzuk egin dituzte gure beharretatik oso urrun. Honekin ez dute esan nahi familien ahotsak ez dirinek entzun behar, eta ez naiz beraien sufrimendua gutxitzen ari, baina bai esaten ez daukatela zilegitasunik gure ordez hitz egiteko. Guk geuk izan behar dugulako gure ahotsa entzunarazi behar dugunok. Chamberlainek zion bezala, aditu batek nire ordez hitz egiten duenean, neure burua traizionatu egiten dut. Eta aditu batek nire ordez hitz egiteko eskubide hartzen duen bakoitzen traizionatu egiten nau. Gure relatua beraz beti egoten da bazterretan. Foucault dioen bezala ezautzak ere bere jerarkiak ditu. Eta harremana dago honen eta boteraren artean. Botoredunek betire beraien ezagutzak legitimatu egiten dituzte, baina aldi berean beste ezagutza batzuk desakreditatu egiten dituzte beraien ezagutza nagusia desafiatzen duten neurrian. Miranda Frikek esaten du personaren ezagutzari garrantzia ematen zaionean, beren nortasunaren kontrako kaltea egiten dela. Hau gertatu zaigo historian zehar, baina alata ustiz ere, laguntzari gabe, primera personako erakunde eta elkarteek ikusgarri bihurtu dituzte gure realitateak, bestelako zaintza sistema batzuk bultzatu dituzte, adibidez elkarren laguntzarako taldeak, esperientzia antzekoak bizi izan dituztenen personak elkartuz, baita estrategiak partekatzeko aukera emanez, edo jasan ditugun indarkerien kontrako babes lekuak dira, ahotsak entzuteko taldeak, ahotsak partekatuz, inore paitu gabe, bakarrik esperientziak konpartituz, edo zaintza sareak ospitaleratu beharrik ezagoteko, edo krisialdi momentuetan lagundu egiten duten pertsonak, eta
krisietan ez dauden momentuetan personak beraien erabakiek planifikatu ditzakete, inork ez hartzeko beraien ordez bizi testamenduaren maila izatea espero dugu, noizbait, edo peer-to-peer eredua Eskoziatik datorkiguna eta urte asko funtzionatzen dabilena, Asturiasen, Millarbabuena, Mejorana, Nafarroan, Activame, Katalunian, Zoroa, Euskadin, hauek denak sartuta daude eraunateko elkartetan sufrimiento psikosozialeko personak elkartuz, eta aurrera pauso handiak ematen ari dira borroka latz honetan. Gizartea eraldatzeko eta orgullo loko bezalako ekintzak ere arrebendikatzen ditugu. Espainia osoan eta baita munduko esteleko askotan egiten dena gure borroka ikusgarri bihurtzeko. Beste mugimendu batzuen ikuspegi berbera erabiliz, diskriminazioaren kontza altxatzen direnean, pertsona arrazializatuen edo pertsona LGTB-en kasuetan bezala, duintasunaren eta zainketen demokratizazioaren aldeko borroka honek gizarte zibilen aldeko borrokak dira, baina ezin ditugu bakarrik egin, komunitateak hartu behar du bere esku, min individuala guztion arazo bat delako. Sistema sozialak min eta sufrimendua eragiten duen bezala, ehundura sozial bat ere sortu dezake guretzat sostengagarri izateko. Giovanna del Giudice ezagutu genuen, hauek Franco eta Franka Basailak munduko osasun mental eredurik onena sortu zuten. Askatasuna terapeutikoa esanez, 1998an lege honek Italian esan nahi zuen ospitale psikiatrikoak bertan bera utzi zirela. Basailak sufrimendu psikikoa zeukaten pertsonen eskubideen aldeko borrokalari bat izan zen. Garbi zeukatelako beraiek ukatu egiten zituen ingurune batean bizi zirela eta medikuntza eredu atzeratu batean biktima izanak zirela. Gaixotasun psikiko guztiaren azpian, gatazka sozial bat dago esaten zuen Basailak. Beharrezkoa zen beraz iraultza bat egitea, osasun mentala ulertzeko moduan. Ez eskubideak kenduz, baizik eta eskubideak itzuliz. Giovanna del Giudice erakutsi zigun komunitarioa izan daitekela erantzun egoki bat sufrimendu psikosozialaren aurrean. Eskubideen kultura partekatu behar dela hiritar guztiekin. Komunitatearen begirada bat sartuz, pertsonak inkluituz, pertsona guztiak berak frogatu zigun, zaintza sistemak sortu daitezkela pertsonen giza eskubideak babesteko. Triestean ez da inor lotzen. Benetan kostatzen zaigu, pentsatzea 2024 urtean jarraitu behar dugunik pertsona hauen ideiak defendituz, eta Triesteren aurrerapenak ez direnik zabaldu, osasun mentaleko munduko leku askotan eta askotan, baina hori izan beharko litzateke erantzuna sufrimenduari aurre egiteko eta beste hiritar guztien gizarte eskubide guztiak jasotzeko eskubide dutenak beraien desberdintasuna integratuz. Horregatik nire proposamena da hain zuzen hiria bera proposatzea. Ehundura soziala sortzeko eta erantzun bat emateko, oinazea dutenei laguntzeko, diskriminazioaren kontra borrokatzeko, espazio simboliko eta fisikoak eraikitzeko, elkartzeko, elkar ezagutzeko, partekatzeko guztion esperientziak eta konturatzeko, denok jasaten dugula oinazea, ez dagoela mugarik, artifizio diagnostikoen bitartez sortutakoak. Gizatasunak batzen gaituela.
Pizarnik poeta argentinoak hitz egiten zuen bezala, sistema kapitalistak pertsona bakartuak eta bakartiak bilatzen ditu, ehundura soziala apurtu eta urratu nahi ditu. Baina hori da sostengatzen gaituen ari bakarrik zaurgarriagoak gara. Elkar adituz aurkituko dugu behar dugun erantzuna. Gizaki guztion oinezean laguntzeko. Diseinatu hitzagun espazioiek, ez dezagun osasun mentalari hitz egin eta sufrimendua hitz egin dezagun. Inore paitu gabe. Erbendikatu dezagun bestelako hiri bat, zainduko duena, balio demokratikoak bultzatuko dituena, diskriminazioaren kontra borrokatuko dena, auzokoen mugimenduak bultzatuko dituena, era guztietako elkarteak, espazio komunitario guztiak eskainiko dituena mundu guztiarentzat, hiritarrenak direlako. Seinalamendurik gabe espazio publiko guztiak egon behar dutelako guztiontzat eskuragarri, elkarrekin egoteko, hitz egiteko eta guztionen bizitzak hobetzeko. Sufrimendua ez dela bakarrik profesionalen politikarien arazo bat, bertan jokoan dago hiritar guztion parte hartzea eta etika. Inor estigmatizatzen ez dugunean, edo juzgatzen ez dugunean, edo bestea integratzen dugunean, ari gara pertsonen bizitzako hobetzen eta horrek eragina du osasun mentala deitzen den horretan. Egunero hartzen ditugu erabakiak. Egunero erabakitzen dugu justizia sozialaren alde jartzen garen, ala kontrol sozialaren alde jartzen garen. Hautatu dezakegu harrera ematea, hartu dezagun aukera hori. Izan gaitezen soluzioaren zati bat. Giza kondizioan hartzeak esan nahi duelako gure zaurgarritasuna onartu behar dugula. Elkarren behar dugula. Sufrimendua gaur nik euki dezaket, baina bihar zuk behar bada eukiko duzu. Norbait apurtzen denean, jasaten duen minagatik. Ez ditu uhalak edo loturak behar edo inoren epaiketa behar, esku laguntzaile bat behar du, bide ilun horretatik ibili alizateko bere komunitatea behar du, eta sentitu ez dutela bakarrik uzten. Eskerrik asko. Bueno, muchísimas gracias. Eskerrik asko, Silvia, zure hitzengatik. Ekarri duzun manifestu honen alde hitz egiteagatik, hainbat alderdi jorratu dituzu, alderdi klinikoak, alderdi epistemikoa ere bai, hitz egiteko modua, gizartean erabiltzen dena. Orduan, ikuspegi klinikotik hitz eginez, ohar batzuk egin nahiko nituzke. Izan ere, zuk proposatzen duzun bidea, hau da elkartasunaren bidea, iruditzen zait, kasu askotan, orientazio kliniko zehatz bat behar duela. Eta egia da, badira diagnostikoaren erabilera batzuk, oso konplexuak, batez ere erabiltzen direnean zigorrak zuritzeko edo zenbait jarduera bortitz zuritzeko. Orduan, zuk oso ondo esan duzun bezala, paradoxa bat dauela, nola liteke pertsona eta erakunde batzuk egotea pertsona hauek babesteko, zaintzeko, edo nor gertatu ahal zaio hau halako batean arreta berezi bat behar izatea. Eta hori gertatzen denean zigor bezala edo diskriminazio bihurtzea eta subjektibitate sufrimendu hori baztertzean
bihurtzen da azkenik orden. Zuko errebindikatzen duzun hori, giza eskubideen errebindikazio hori egiten duzu, zaintzaren errebindikazio hori funtsezkoa da. Hainbat arrazoi daude noski, eta zuk oso ondo adierazi duzu, adibidez, Jakanan Millerrek deitzen dio klinikaren desagerpen programatua. Proiektu bat, neuroleptikoen industria oso interesatuaz bihurtzen delako, eta papatean psikiatria klasikoa, kuadro klinikoen ikerketarena, edo psikiatrian historiarenak garrantzia izateari uzten dio bapatean. Eta psikiatrentzat honena irakurri ezazue, Michel Foucaultren eromenaren historia. Hor, badagoelako historia bat. Desberdina dena tratatzeko modu bat badagoelako. Erotasuna nahi baduzu edo. Eromenaren jarrera integratzaile bat zena. Baina gero, hasi zen banaketa eta zigorra, isolamendua, ez nahazteko hori bestelakoekin. Beraz, industria farmazeutikoaren interesek lortu dute DSM delakoa. Berez, trastornoak biderkatu egin zituzten, trastornoak noski milaka daude, baina zer egin dute, justifikatu dute, errezetaren ekintza, baina ez da inolako adostasunik, hoien bultzatzaileen artean, baina gauza bitxia zera da, guzti honen atzean dagoena da industria, estatu batuetako industria kulturalaren eragina, industria mediko bat, industria psikologiko bat, beraien psikologia saltzen dute, tratatzeko beraien modua saltzen dute, eta mundu osora zabaltzen dute. Eta inolako kritikarik gabe onartu da hori. Eta konkretuki, 45ean hemen bertan, euki genuen Josu Zabaleta itzultzailea, oso gizon eruditu bat jakintsua dena, eta berak oso ondo daki zen izan diren industria kultural amerikarraren ondariak dena, merkantzia bat dena salgai bihurtu dute, baita psikoanalizia ere bai. Zerikusirik bat ere ez duena Freudekin, eta horrek denak historia bat eduki du kultura bakoitzaren barruan. Parasitazio hori ekarri duena. Konkretuki, frankismo garaian, esan beharra dago, hemen Freuden liburuak errez zituztela. Hemen errez zituzten. Marxekin batera, edo Sabino Aranarekin batera, edo judu, homosexual, ezkertiar, zen guztiarekin batera. Horrek zer ekarri zuen, psikoanalizen eraldaketa bat. Eta halako batean, iruzur bat bihurtu zen. Naziek ez bezala egin zuten. Naziek esan zuten, Freuden eragin guztia ezabatu beharra zauelan, judua eta homosexuala zelako. Eta orduan hemen, zer egin zuten? Frankismo garaian. Freuden obra distortsionatu egin zuten. Kontrol sozialerako tresna bihurtu zuten, kriminalizatzeko. Eta gaurren egunera arte iritsi da haren aztarna. Psikoanaliziari buruz, esaten zen ez zela zientifikoa, hori liburu horiek errezilenen esaten zen. Hori bera,
esaten zen. Hau da, industria kultural farmakologiko amerikar hori erabat txertatu zen konsigne batzuk erabiliz. Horietako bat hori zen. Hau da, esaten da, psikoanalizia ez da zientifikoa eta kito. Eta hori errepikatzen dute, etengabe. Jakina, psikoanalizia erabat aldatu eta eraldatu da. Freuden kezka gizarte sufrimenduari buruz, hor zegoen bertan eta lehen mundu gerran bertan, Budapestan egindako kongresu batean, etorri zirela hainbat herrialdeetako ordezkariak jakiteko psikoanaliziak zer egin zezaken gerrako traumatizatuentzat. Zergatik, hoiek kobardeak izategatik kondenatzen zituztelako, eta Freudek parte hartu zuen haiek defenditzeko. Oda, kobardetzat akusatzen zituzten, traumatizatuta zeuden pertsonak. Ordan, Freuden kezka hori, sufrimendu psikikoa eta soziala lotzen zuena, hori hasieratik bertatik dago. Eta hori da gure giza izaeraren oinarri bat, erlazionatuta gaude. Eta psikologia de las masas eta analizis del yo dira obrarik garrantzitsuenak, bertan esaten du, psikologia individuala, psikologia soziala da liberen ezin du aukeratu bat edo bestea, bi gauzak bat dirata. Jakina hori egin zen azkenik. Beraz, berreskuratu behar dugu psikoanaliziaren faktore politikoa beste erakundu batzuekin egin den bezala. Madrilean goratuko duzu nola egin zen ziklo bat, zeinetara etorri ziren, beste ere batera lan egiten zuten pertsona batzuk, beste klinika bat gehiagiretan erortzen ez dena farmakoen gehiagizko erabilera egiten ez dutenak, baina bai galdera egiten dutenak zer egin behar dut eta zer ez naiz egiten ari pertsona horren sufrimendua gutxitzeko. Lehendabiziko galdera medikoak berakin behar du, bere etikari buruz. Zergatik egin dezakeen edo hartu dezakeen neurri bat edo bestea, zeren izenean egiten duzu hori. Batez ere giza eskubideen kontrako urraketak direnean. Adibidez, kontentzio mekanikoa leku askotan baztertu egin da, oraindik ere erabiltzen da, zuk oso ondo dakizun bezala, eta benetan lotsagarria da kopuru horiek edukitzea gaur egun. Edo kontentzio kimikoa, Frantzian jakin da, autisten kontentzio kimikoa, bi urterekin hasi izan dira medikatzen, diagnostiko goiztarra progresotzat hartzen zen. Eta zer bihurtu da medikazio goiztiarra. Benetan ikaragarria da, nola ari dena guztia argitara ateratzen. Zergatik, autisten familiek onartu behar dituztelako, profesionalak ematen dizkieten oharrak, onartu egiten dituzte, baita egonezin ikaregarriagoa sufritzen balin badute ere orda medikazio gehiago, armairu oso bat eduki behar dute etxe bakoitzean, eta benetan egoera alarmagarria da. Ez dago autismorako medikaziorik ez da existitzen. Eta hau garrantzitsua da. Zer egin zuen Freudek osasun mentala deitzen denarekin? Idazki ez interesatu zen, paranoiko bat zen, gizon batek idatzi zituen testu batzuk, eminentzia bat zena,
Gizon hau, psikiatriko batean bukatu zen, egoera ikaragarri batean, bere burua hiltzeko saioak egin zituen, eta bere memoria batzuk idatzi zituen, eta Freudek esan zuen hemen. Hemen zerbait topatu behar da. Eta bera izan zen, lehendabiziko aldiz hurbildu zena eromenaren enigmara, psikoanalisiaren eskutik, maila horretaraino. Zergatik, psikoanalisian ez delako esaten gaixotasun mentala, estrukturei buruz, egiteri buruz hitz egiten da, existitzeko modu desberdinei buruz. Neurosiak, psikosiak, autismoa, existitzeko modu desberdinak dira. Orduan, existentziako modu horrek eragin dezaken sufrimendua, ezin da aurre ikusi, baina bai tratatu behar da. Garrantzitsua da, gizartetik kanpo geratzen den pertsona horrek berreskuratzea bere tokia munduan, bere harreman sozialak. Honek noski ikaragarrizko lan komunitarioa eskatzen du Belgikan egin den bezala. Belgikan badaude psikoanalisiaren erakunde faroak deitzen ditugunak. Berez autistak tratatzeko sortu ziren, baina gaur egun zabaldu egin dira. Eta kolaborazio handi bat dago heziketaren sarearekin, asistentzia sozialaren sarearekin, familiekin, beraz, zuk diozun bezala komunitatea bera, hiria bera da aldatu behar dena. Beste klinika baten bidean jartzeko eta sufrimendu psikikoa tratatzeko beste modu bat bultzatzeko. Eta guri dagokigunez, nik esango nuke, oraindik deskuidatu egiten dela prestakuntza klinikoa. Jakina, asko ikertu behar da, ezagutzen asko behar da, hau ez da konpontzen 2 eguneko programa batekin, doktoradu batekin, ez, hau beste zerbait da. Hain zuzen ere, sufrimendu psikikoa, zuk oso ondo diozun bezala, sufrimendu psikosoziala dela. Pertsonari eragiten diolako besteekiko harremanean, bere familiarekin, lanarekin, eskolarekin, daukan harremanean, eta uzten badiazu, garrantzitsua da antipsikiatriaren postulatuak berrikustea, ikusteko non den ez nahikoa. Benetan gustatzen zait, zuk hau planteatu izana, benetan geurea prestatzen jarraitu behar dugulako, era horretako sozulioetan, edo gitura lakanianoen kasuan. Alexander Stevens, honek dio gauza bat ikaragarria. Ez da sufritzen duena erakundeari egokitu behar zaiona. Inonik ere ez kontentzio mekaniko edo kimikoak erabiliz, baizik eta alderantziz. Erakundea da egokitu behar zaiona pertsonari. Eskema guztiz desberdina da. Eta horretarako noski konpromiso handia behar da, prestakuntza behar da, eta profesionalen jarrera egokia eskatzen du. Beti ere singularitatera begira. Badagoelako zerbait. Sufrimendu psikikoak dituen ondorioak familiak jasaten ditu, jakina pertsonak ere bai, edo eskolan, edo lanean, badago sare oso bat, Frantzian, Souffrance au Travail, izenekoa, lanean egiten bideak ipintzeko, efektuak bai, baina sufrimendua oso berezia da, eta tratamendu personalizatua behar du. Ezin da homogeneizatu. Ez dago
bi pertsona berdinik sufrimendutan ere, itxuraz sintoma berdinak badituzte ere. Orduan, ados nago diozunean zuk bultzatzen dituzun, eta zu bezalakoek bultzatzen dituzuen jarduera horiek, bultzatzen jarraitzea eta ekinbide hori zuek beraiek, hau da, afektatuek beraiek bultzatutakoa dira, beraien ahotsa, zuen ahotsa entzun beharra dago, eta kontuan hartuak izan behar dutelako jasoko duten tratamenduetan. Jakina mundu guztiak ez dauka zuk daukazun gaitasunik zure ikuspegiak adierazteko, eta bai hitza hartzeko aukera daukatenek alertatu behar gaituzte eta lagundu behar digute sufrimendua tratatzeko modu berri hau bultzatzen. Eta oso ekinbide garrantzitsuak dira. Ni bat nator guztiz, eta zorionak ematen dizkizuet benetan, ni ere saiatzen naiz gainera nire ekarpena egiten, hoiek zabaldu daitezen, zeren zenbat eta gehiago izan, orduan eta urrutirago iritsi halko gara. Bai, Bilma, ados nago. Badago kontu bat, gauza asko entzun dizudanean, maila personalarak arritu ditudanak, tratamendu askok ez daukate benetan paradigma zientifiko bat, eta psikiatriak berak, psikologiak berak desorientatuta daudela. Ez dutelako ulertzen sintomak azken batean defentsak direla. Jasan ezin duenaren aurrean. Zuk ez baldin baduzu hori ulertzen, eta azken batean hori zure existentzia jasateko bide bat dela. Orduan hori ez baduzu ulertzen, erabat desorientatu eta erabat galduta zaude. Jakina, Basailaren diskurtsoan zulo asko egongo dira, baina Giovanna del Giudicek bai dioen bezala Triesten eskubiden kultura dago, eta horrek zer ikusia du hiritartasunarekin. Alegia, ez bakarrik profesionalak eta klinikoak interrogatu baritu, baina baita jende arrunta ere, hiritarra bera ere. Egunen batean pentsatuko duelako hori ezin da egin, hori ezin dela egin. Beraz, zentzunetan denok batera etorri behar dugu. Jakinaren gainean egon behar dugu hau gertatzen dela, eta sufrimendua beti bakarkakoa dela, edo individuala dela. Bizten da, osasun mentalean guztientzako kaferik ez dagoela, zorionez gutako bakoitzak irten bide desberdina behar dugu, eta laguntza desberdina, baina egia da, sintoma, defentsa modura ulertu behar dugula eta respetatu beharra dagoela. Hori delako bere burua defenditzeko eraiki duena eta lagundu, edo bide lagun izan, min gutxiago eragiten dioten sintomak aurkitzen. Horren, sintoma horrekiko errespetua eta defentsa modula ulertu behar hori ere azpimarratu beharra dago. Bai, hori guztiz freudiano da. Berak esan zuen delirioa geure burua sendatzeko saiakera bat dela. Psikiatriak justu esan zuen delirioa kendu behar zagoela, ezabatu behar zuela. Eta Freudek dio ez eskubidea dagoela baita ahotsak entzuteko ere. Hori soluzioaren parte izan daitekeela. Ez da izango, behar da bizitzako modu osoa emango diona, baina hortik abiatu behar da. Hain zuzen ere, pertsona horrek asmatu duelako ireten bide hori, defentsa modura jasan ezin duenaren aurrean. Beraz, sintoma defentsatzat hartu beharra
oso garrantzitsua da, ez da kendu behar den trastorno bat. Ebe benetan uren banaketa larroa da bezala dago. Bai, ez da juzgatzen, baina ahotsak ulertzeko marko bat eraman behar da. Zuri esaten badizute ahotsak dituzula erotuta zaudelako, edo aldiz zure historiarekin edo zure testuinguruarekin zerikusia duen zerbait dela. Nik gogoan dut, momentu batzuetan nik ere entzun izan ditudela ahotsak, nire psikosiaren barruan, baina deskubritu nuen, entzuten nuen ahotsa nire amaren ahotsa zela ni aurrea nintzenean, eta hori deskubritu nuenean joan egin zen. Orduan desagertu ziren ahots horiek. Eta hau bakarrik lortu daiteke hor begiratuz. Oda, nik entzuten dituen ahots horiek, iraindu egiten ninduten, baina zer ikusia zuten nire testu inguruarekin, nik asmatu behar izan nuen hori. Eta ni psikoanaliziaren alaba naiz, ni diban batean jaio nintzen, simbolikoki, eta nire analizira iritsi nintzenean, ez nintzen subjektu bat, objektu bat baizik, eta delirioa behar ez duzunean, edo ulertzen duzunean, nondik datorren zure delirioa, zergatik eraiki duzun, eta ez duzula defenditu behar, beste leku batean zaudelako, eta hori ulertu duzunen delirioa joan egiten da. Ez delako beharrezkoa subjetibitatean mantentzeko. Nik prestakuntza ematen dudanean, badaude bi kontzeptu oso lakanianoak, utxunea eta angustia. Beste fenomeno batzuk baino lehenago agertzen direnak. Eta hain zuzen ere, delirioaren sintoma da pertsona bat utxunera ez erortzen uzten dionen. Pertsonak sentitzen duen utxuna inda handian, sintoma horrek zer egiten du, aukera ematen dio hain zuzen ere, utxune horri aurre egiteko. Eta sintomari kentzen denean, medikazioaren bitartez, hori erabat kendu nahi izaten denean, jende batzuek suizidiora jotzen dute. Nolabait eraikuntza simboliko bat delako, gizonek sufritzen dutenek eraiki dutena beren burua babesteko. Eta utxune hori zeharkatzeko. Eta angustia ere zerikusirik ez duena beste egitura batzuekin. Horregatik entzun behar zaio sufritzen duenari eta horri aurre egin. Eredu biomedikoan dena oso simplea da, eta oso ikaragarria aldi berean. Ez dakitelako ezer, ez dakite laguntzen, pentsatzen dute irten bidea neuroleptikoa dela. Guztiz kentzen dizu bizitzen, kemena, pentsatzeko modua, hitzak erabiltzeko aukera kentzen dizu. Erresuma batuan, badaude ikerketa batzuk, frogatzen dutena zenbat urte gehiago pasatu neuroleptikoak hartuz, errekuperatzeko indizea txikiagoa da, eta integrazio sozialeko indizea ere txikiagoa da. Beraz, behar bada, farmako horrek zergatik funtzionatzen duen, nola funtzionatzen duen, ez dakit, baina zer egiten du, jendea bertan bera utzi, ematen diot botika bat, eta hor txoko batean uzten dut. Psikiatra batek kontatzen zidan, beira hartu ditut kasu batzuk, beste batenak, eta ikusi duenean psikosi bat zeukala, 6 hilabetez behin ikusten nuen hilero ikusi beharrean. Orduan diagnostiko hori erabiltzen da batzutan, honekin ez dut ez egingo, bertan bera utziko dut. Gero, psikiatriaren sintomei dagokienez, esan beharra dago hainbat psikiatra desagertu direla, gero eta gutxiago daude, murrizketak daudelako. Orduan, psikiatra batzuk
hasi dira ChatGPT erabiltzen diagnostikoak egiteko, tratamenduak emateko. ChatGPT hain zuzen ere psikologia psikologiko-konduktiboak sortua da. Orduan, bizten da, sintomak biderkatu egin direla, ez dagoelako psikiatra nahikorik, ez dagoelako prestakuntza kliniko egokirik, eta beraien eskuan botere handi bat daukatelako. Askotan hori gertatzen da, hau da, hainbeste suizidio daudenez, ez zaiez gertatzen. Espero daiteken kopurua da, besterik ez da. Orduan, badago halako indiferentzia, alarmagarri bat, tratatzen ari dira denaren aurrean. Eta Lakanek dioenean pertsona batzuk psikoanalizia egin nahi dutela eta 70 hamarkadan, berak zion, elkarrizketak egiten zituenean, pertsona bakarra merezi zuela. Nor izan zen, zergatik ikasi nahi zu psikoanalizia? Psikiatrian. Eta esan zuen, eromenaren aurrean egoteak angustiatu egiten dauelako. Eta Lakanek esan zuen, hori da interesatzen hauen bakarra. Hau da, angustia sentitzen zuen, giza errealitate baten aurrean. Hori zen bakarra Lakanek anaitasun diskretua deitzen zuena. Eta ez jerarkia bat, hori asko gertatzen baita. Titula berak edo lekua berak edo ez dakitzer, sortzen du ilusio hori, hau da gaitasuna daukazula hori tratatzeko, eta ez. Asko lan egin behar dugu. Hain zuzen ere, zuk diozuna zabaltzeko. Hau da, lan egiteko beste modu bat tratatu nahi dena ulertzeko. Eta noski, horrek esan nahi du, psikiatra horiek auzitan beraien burua jarri behar dutela lehendabizi. Bai, psikiatra lakaniano batek esan zian, diagnostiko bat egiteko eta medikazio bat emateko tximino bat besterik ez dela behar. Eta berak esan zuen urte asko zera matzala pertsonei entzuten ikasteko. Orduan, pertsonei entzuten ez zaienean, suizidioaren kasuan adibidez, esaten zuten, pertsona bat joan zela psikiatra bizitatzera, eta esan zion 5 minutu behar dut zurekin hitz egiteko, eta psikiatrak esan zion ez, oso lanpeturik nago, hartu zure farmakoak, hartu zituen guztiak, eta suizidatu zen horrela. Beraz, interbentzio hauen seriotasuna hartu behar du kontuan. Entzutea ezin delako ordezkatu farmako baten bitartez, eta hori da egiten ari dena. Esaten denean ezin dugula permititu akompainamendu sistema bat, edo pertsonei ematen zizken injektagarriak ikusten ditugunean, hilean 1000 euro bali dutenak. Esan dugu, zergatik aukeratzen ari gara industria farmamentistiko horretan inbertitzea, eta ez beste sistema sozial batean jendeari harrera egiteko. Orduan, non jarriko dugu esfortzua? Kontua ez, eta esatea ezin dugu permititu, ez osasun mental komunitariko sistemak suntsitzen ari gara, Madrilen suntsituta daude. Gelditzen diren profesional lapurrak, aditzearekin lan egiten dutenak, suntsituta daude, hainbat lagun, zistitisa hartzen dute, ez daukatalako denborarik komunera joateko, mundu guztia tratatu alizateko. Eta gero, bestalde,
osasun publikoaren arazo hori ez gara tratatzen ari. Hau da, farmakologiaren arazoa. Badaudelako gero abstinentzia sindromeak, pertsona horiek ezingo dituzte farmakoak utzi, 40 urte daramatzatalako hartzen, osasun arazo asoziatuak, eta fitxa teknikoaren gainetik ematen ari dira farmakoak. Industriak berak gomendatzen duenaren gainetik, eta horrek noski, arriskuak sortzen ditu. Eta gero badaude industria farmazeutikoaren taktikak ere, gauzen egoera hau inposatzeko. John Reeden liburu horretan, esaten da politika izan dela. Farmazeutiken politika izan dela. Lehendabizi, beraien farmakoa proposatzea, onena bezala, halako sintoma batzuetarako, halako diagnostiko batzuetarako, gero diagnostikoak zabaldu, gero, sintoma psikotikoei buruz hitz egin, sare hori guztia zabaltzen jarraitzeko, eta gero baita ere farmako neuroleptikoen arriskuaz hitz egin, lehen belaunaldikoena, garestiagoak diren bigarren belaunaldikoak saltzeko. Eta gero, kanpaina antiastigma batzuk egitea, baldintzarekin pertsonak medikatuta egon behar dutela, ikusi zutelako, Oiek zirela beraien objektiboak, beraien helmuga. Hau da, badagoela mafia bat, dena fagozitatzen ari dena, pertsonak suntzitzen ari dena. Badago pelikula bat oso interesgarria, 55 pauso, zaget ikusi duzuen, paziente baten salaketa da, beren osasuna oso jota zegoen, gehiagizko medikazio batik, epaiketa bat irabazi zuen, eta geroztik legedia aldatu zen estatu batuetan. Baina ezin dugu behizatik galdu kapitala nagusitzen ari dela osasun mentalaren alorrean. Eta gaur egun saiatzen ari gara diskurso alternatibo bat sortzen, gutxi gura bera, osasun mentalaren baldintza sozialak, zer egiten ari da, psikiatria hegemonikoa oso azarre daudu, ikusten dutelako beraien botere hegemonikoaren zati bat galtzera doazela. Nik egunero jasaten ditut psikiatria horren erasoak, ni paziente arriskutsu bat banintz bezala, salaketa hauek egiten ditu dalako, baina azkenik lakanek zioen bezala, diskurtso horik ez dagoenean, orduan txea agertzen da indarkeria. Eskerrik asko, bai. Zure ekarpen hauengatik, bai eta egin duzun deialdi horrengatik ere bai, esnatu gaitezen errealitate gordin eta konplexu honetara. Sufrimendu psikikoa dauten personen laguntzarako. Nahi bali baduzu, aukera emango diogu publikoari parte hartzeko. Norbaitek badu galderaren bat. Orduan, gaixotasun mentala dauzkaten pertsonak ez dira medikatu behar. Edo oso gutxi. Bakarrik lagundu, beraiekin egon, gizarteratu bai, baina medikatu ez. Ez da hori zehazki. Ez, berez, medikazio psikiatrikoa oso baliagarri izaneteke momentu batzuetan, baina kontuz ez dadila ulertu dosi minimoetan erabili beharra dagoela, eta denbora mugatu eta kontrolatuetan medikazio psikiatrikoak ez du sendatzen. Sufrimendua arindu egiten du kasu batzuetan, orduan kontua ez da ez medikatzea. Beti esaten dugu, dosi minimoa, denbora minimoan, eta pertsona horren onarpenarekin. Hori garrantzitsua da baita ere. Oda pertsona bakoitzak erabaki hori hartu aldezala. Prozesu horretan parte hartzeko aukera izan dezala. Horrengo sistema erabat autoritarioa da. Injektagarriak, adibidez, txertagarriak. Dilema bat da. Pertsonei txertatu egiten dizkiete, eta
involuntarioa izaten da tratamendu hori zeren espalin bazoaz ambulantzia psikiatrikora bialtzen zaituztelako. Orduan, medikazioa pertsonaren zerbitzura egon behar du, sufrimendua arintzeko, ez kontrol sozialeko modu bat bezala. Batez ere, orain polifarmaziari buruz hitz egiten ari garelako, hau da, neuroleptiko bat baino gehiago dagoenen adostasun informatua behar da. Arrisku bat dagoelako osasunerako. Badago sindrome neuroleptikoa, distimnesia berantiarra, hainbat afekzio daude zer ikusia dutenek polifarmaziarekin. Orduan kontua ez da, ez medikatzea, baizik eta justu behar dena, baina beti pertsona errespetatuz. Bai, guztiz ados nago. Medikazioaren zatirik garrantzitsuenak da adostasuna zenbateraino hartzen den kontuan edo beharra daukan pertsonari esaten zaion sustantzia hori onuragarria izango dela berarentzat. Pertsona batzuek bota egiten dute medikazioa ez dute nahi izaten eta aurkitzen dituzte aitzakiak ez hartzeko. Uste dutelako sustantzia hori adikzio bat dela eta arazoa espaldin bada tratatu beste modu batera eta adostasunekin hartzen espaldin bada, pertsona horrek agresiotzat hartzen du. Eta berdin gertatzen da ingresoekin. Ingreso psikiatriko bat oso beharrezkoa izan daiteke eta onuragarria pertsona batentzat halako momentu batean. Ume batentzat, nerabe batentzat, baina plantatzen den moduagatik beste esanahi bat hartzen du, zigor bat balitz bezala, kartzela bat balitz bezala. Orduan, eragin onuragarria guztiz desagertu egiten da. Beraz, ez palima dago subjektibizazio bat edo interiorizazio bat, momentu batean hori beharrezkoa dela, bere burua zaintzeko, persona hori zaintzeko, orduan, benetan, botere ekintza bat besterik ez da persona horrentzat. Eta hipermedikazioaren kasuan, autismoaren kasuan, edo gizentasunaren ondorio negatiboak dagokionez, eta batzutan autista batentzat, autista gauza batzutan oso interesatuta egoten dira, eta benetan adituak bihurtu daitezke, gauza benetan harrigarrietan, maila entziklopedikoan ere bai, baina ematen zaizkien neuroleptiko koktelen eraginez, ez molestatzeko, ez izorratzeko ematen zaizkienak, erabaten botatu egiten diete burua. Eta onura, behar bada aldamenen daudenentzat, horrela ez dituztelako izorratzen, baina pertsona horri ez dio inolako onurarik ekartzen. Eta benetan alarma sozialeko faktore bat bihurtzen ari da hau dena. Eta behira ze gertatzen den komunikabideekin ere bai. Halako batean, esaten da, farmako berri bat deskubritu da, baina gero ez da esaten nolako ondorioak dituen. Beraz, badago informazio sesgatu bat, halako jardura batzuen zerbitzura. Beraz, komunikabidek ere, zu bezalakoen ahotsa jaso beharko lukete. Esperientzia bizi bat daukazuelako. Eta esperientzia horrek laguntza ematen duelako, jarduera horiek guztiak auzitan jartzeko, beste bide batzuk bilatu daitezen, bide horiek egon badaudelako.
baina hartzeko nekea hartu behar da alferkeriaren kontra. Alferkeria da botoia sakatzen duena. Guk beste klinika bat bultzatu nahi dugu, beste kolaborazio mota bat hiritarrekin. Hain zuzen ere, gauzen ordenapenagarri hau aldatu ahal izateko. Kontua ez da ez medikatzea, pertsona bat excitazio momentu oso arriskutsu batean baldin badago, bere bizitza arriskuen baldin badago, orduan noski, dosi minimoak, baina beti ere beste baliabide batzuk eskainiz. Bestela, bortizkeria besterik ez da, medikalizazioa, ingresoa, kontentzioa, oso ondorio traumatikoak dituztelako. Beraz, lehen pausoa ez litzateke psikologoa, eta funtzionatzen ez badu, orduan psikiatraren gana. Zergatik? Esaten da, psikologoek entzun egiten dizute. Pertsonek hori behar dugulako. Psikologoen gana joaten zara, baina eta ez dizu medikaziorik ematen. Eta funtzionatzen ez badu, orduan psikiatraren gana. Ja, baina alderantziz egiten dugu. Lehendabizi, lehen medikuntzako medikoak ematen dizu medikazioa. Gero Bilmak esan duen gauza bat. Garrantzitsua iruditu zaidana. Publikako psikiatra batek esaten badizu ez joan ospitalera, ara joan ezkero, gertatuko zaizunaren kontrola galduko dualako. Hau da, erakunde seguruak izango bagenitu, hau da, kontentzio mekaniko batean bukatuko ez badugu, edo giza eskubideak urratuko ez dituen leku baten ez bagaude, orduan, aukerak egongo horieteke, baina ezin dugu aseguretu pertsona hori okarra bukatuko ez denik, eta beste puntu bat, medikazioari daukionez, nerabe asko, bueno, eta hau, erabiltzen ari dira antidepresiboak modu ikaragarri batean, gero, bota egiten dituzte, esate dut dago, nire inguruko bat suizidatu da, eta triste egon nahi dut. Hau da, antidepresiboa vomitatu nahi du, ez diolako aukerarik ematen triste egoteko. Neuroleptikoek, emozioak ezabatu egiten dizkizut, orduan, pertsona baten eriotza edo beste dozein egun bizi dira, berdin balira bezala. Nik oso medikazio gutxi hartu dut bizitza, baina halako batean psikiatrari esan nion. Nik ez dut medikatu nahi puntu honetan. Bizitzen ari naizen, indarkeria soziala disfrazatzen ari naizelako, eta momentu horretatik aurrera ez nuen gehiago hartu. Eta ondo joan zitzaidan, baina momentu bakoitzen pertsonari entzun behar zaio, noski baina ingurune seguru batean. Bai, eta sare bat eduki behar dugu, profesional desberdinen arteko kolaborazioa aseguratu alizateko. Badaude psikiatrak, psikologoak eta profesional eta titulu desberdinak, baina hori alde batera gelditzen da. Sare instituzionalean hor dauden pertsonekin egiten den lana da jola duena. Batzuk eskolara joango dira, baina kolaborazio bat egoten da pazientearen beharra kontuan hartzen direnean. Horren ez da lehendabizi psikologoa eta gero psikiatra, ez. Klinika ulertzeko ez den modu bat. Bakoitzaren titulu profesionaletik aruntzago. Importantena hori da, sentsibilitate desberdin bat edukitzea. Guztiz praktika kliniko desberdin bat eukitzeko. Jakina.
Bai, baina psikiatriaren arazoa momentu honetan jakinik beste persona batzuk badaudela gauza desberdinak egiten, zer da, psikiatra baten gana joaten diren zarenean, galdezitu, zer modu zaude, ondo, gaizki, eta bakarrik botika bat ematen dizute, ez dute besterik ezer egiten. Horren, hitza behar dugu. Berdin da, azken batean, nik ere psikologoak ezagutzen ditut, boterearen erabileratik funtzionatzen dutenak, edo haiek dakite zeren behar den. Baina ez, kontuz, nire bizitzari buruzko erabakiak nik hartu behar ditut. Hau da, profesional horren nola oinarritzen du bere jardueraz, zer egiten du. Psikotikoaren ondoan egon behar da, eta ez psikotikoaren aurrean aurrez aurre. Lagundu, entzun, eta asmatu gauzak. Nik hori egiten dut, laguntza ematen duzunean asmazio handia behar da, asko entzun beharra dago, eta singularitatea maitatu beharra dago. Berdin da, psikologoa edo psikiatria bada, ez badidate entzungo, eta nik nahi ez dudan zerbait inposatuko badidate, oda, erabakiak, ez, erabakiak nik hartu behar ditut. Jakina, lagunduta hartu nahiko nituzke, eta nik zorionez, psikoanalista bat eduki dut, daukat laguntzen nahuena, eta inoiz esan ez diena zer egin, edo esan diena, begira nik ez daukat soluzioa, baina lagunduko zaitut aurkitzeko bide horretan. Hori benetan iraultzailea da. Eta elektroshokak, dana aztu ezaten, nik kasu bat ezagutzen dut. Pertsona honek inoiz ez zuen kontatzen gertatzen zitzaion eta etxean konturatzen ziren, ez zauen modurik. Azkenik elektroshok bat eman zioten, eta hori zertarako. Bai, horrela dena azten du eta ez dauka traumarik. Eta hori zertarako. Ez dakite funtzionatzen baldin badu, ez dakite zergatik funtzionatzen du, baina badakigu ez duela funtzionatzen. Horiek pentsatzen dute gure zerebrua reseteatu daitekeela, ordenagailu bat balitz bezala. Metodo honek oso ebidentzia zientifiko gutxi dauka, placeboarekin konparatuta adibidez, eta erabat traumatizatzailea da, ondorio sekundarioak izaten ditu, batzuetan heriotza, eta oroitzapenak ahaztu ere egiten dira. Nik lagun batzuek, badauzkat beraien oroitzapen batzuk galdu dituztenak, hasieran mundutik kanpo bezala zaude, esperientzia horretan, baina gero traumak itzuli egiten zaizkizu. Beraz oso zentzugabekeria handia da. Duela gutxi kongresu batean, Asociación Española de Psiquiatría Biológicoarena, esaten zuen elektroshoka tratamendu humanitario bat zela. Ordan, ikusi behar dugu, lenguaiaren, hizkuntzaren perbertsioa nola dagoen, erabiltzen ari dira osasun mentalaren modu kapitalista horretan, hori aberrazio bat da, elektroshoka aberrazio bat da, bortizkeria da. Pertsona asko gehiago sufritzen dute. Nik Silvia Plath gogoratuko nuke. Orain terapia elektrokonbulsiboa deitzen diote, baina hori da, elektroshoka, da korronte elektrikoa, aplikatzen diote zerebroari, orain anestesiatu egiten zaituzte. Silvia Plath bere burua hil zuen, hain zuzen ere, ingresatuko zuten laguna baino lehen, ez zuelako hortik pasatu nahi, elektroshoketik pasatu nahi. Beraz, pertsona asko, galdu ditugu bide horretan, eta elektroshoka gero eta gehiago ari da erabiltzen. Askok pentsatzen dute hori ez dela pasatzen, baina ez da horrela, edo jendea ez da lotzen
edo ez zuten beren beharra gainean egiten, ez dietelako uzten komunera joaten, ez diete elektrosoka ematen, baina hori gertatzen ari da benetan. Jakin behar du hori gertatzen ari dela. Denok borrokatu behar dugu hori bertan bera uzteko. Eskubiderik gabe ez dauelako sendatzerik. No, únicamente que a mí me da la sensación de que el planeta que habitamos no está excesivamente bien de salud, no sé si mental, pero creo que eso tiene un efecto en todos estos temas sectoriales, digamos, salud mental, poder adquisitivo, paz, guerra. Entonces, tal y como van las cosas hoy en día, hay que calcular que efectivamente el electroshock irá a más, la medicación irá a más, los profesionales de la medicina o de la abogacía tendrán que saber cada vez menos para hacer su papel, que es una mera correa de transmisión de lo que el que tiene poder le dice que hay que hacer. Y, bueno, si todo va como está yendo a nivel del planeta, con la inflación, las guerras, las invasiones, los genocidios, ya no sabemos quién nos manda, quién es el que manda, no conocemos. Todo esto ha sido fruto de que el poder se ha encargado de ir poco a poco en las últimas décadas laminando el saber. Ya no interesa que la gente sea crítica, que sepa, que estudie. Un médico que vaya a atender a un paciente le mira a la cara y le pregunta, a ver, yo creo que esto que tienes y tal, en vez de ir al ordenador y decirle, mira, te vas a tomar esta pastillita y vamos a hacer un análisis, que es una cosa mecánica y tal. Y te vas a la calle tan tranquilo, o peor de que lo que estabas cuando habías entrado, porque no te ha aclarado nada. Un abogado vas a que te defienda una causa y en vez de pedirte los 2 años que tú pensabas que te piden 50 por su defensa, porque lo ha hecho mal, porque no le interesa. Igual no eres un cliente con poder adquisitivo y te deja abandonado. Es decir, que la sociedad entera está pensada para que poco a poco vaya el saber, el conocimiento a menos. Entonces, todo esto que estáis diciendo está muy bien, pero las perspectivas, es decir, eso no quiere decir que no hay que hacer nada, hay que hacer cosas, evidentemente, pero hay que tener muy claro que la raíz de todo esto está en el modelo de sociedad que tenemos, en las relaciones económicas, en los modos de producción, en los modos de relación. ¿Hasta cuándo vamos a aguantar poniendo fronteras a la migración de todo un continente como África, que cualquier día de estos se nos van a meter? Es decir, hay una serie de realidades que se están cortando con electroshock, pero no se están explicando. Nadie está dialogando, salvo Trump y Putin. Nadie está conversando para ver cómo arreglar las cosas, cómo hacer que el planeta no sea un lugar tan inhóspito. Claro, no va a haber problemas mentales, no va a haber problemas físicos, no va a haber cánceres producidos por centrales nucleares y tal, cuando el planeta en su conjunto está enfermo. Porque el planeta está enfermo, si lo notamos todos los días. Lo que pasa es que decimos, para cuando esto pase yo ya estoy en el cementerio, a mí que no me vengan con tonterías. Pero esta realidad, todo eso hay que conocerlo, hay que darlo a conocer. Antes en las universidades cuando íbamos, pues bueno, discutíamos con el profesor de teología, del otro, de tal y cual, había un movimiento, un interés por el saber. Hoy día en las universidades nadie sabe nada. El catedrático de historia solo sabe la delantera del Betis, no sabe que Europa es un continente que se formó en tal. Es decir, están con un título, con un máster en general, no digo que no haya alguna lumbrera que otra, pero ya te digo que eso va cada vez a menos. Entonces, ¿soluciones al problema de salud mental? Bueno, hay que intentarlo. Efectivamente, es importante escuchar a la persona, es importante la empatía, eso de estar con alguien. Un profesor, todos nos acordamos del profesor que tuvimos que nos enseñó a estudiar, porque era un hombre benevolente, etc. Había otro que te pegaba con la regla y había otro que tal, pero siempre te acuerdas del que sabía comunicarte. Es como un médico o un psicoanalista, o lo que sea. El que realmente le importa el otro, eso se nota en la curación. Pero eso ya hoy en día creo que no produce. Lo que produce son eso, que las farmacias te dicen, hay COVID, un virus, venga, vamos a sacar millones a todos estos anormales y ¡pum!
les vacunan a todos, no pasa nada, nadie sabe qué ha pasado ni qué efectos ha tenido eso. Ahora resulta que iba a volver otra cepa más peligrosa, pero no, ya no hay. Ya tenemos la guerra de Ucrania, ¿para qué necesitamos un virus para asustar al personal? Es decir, todo esto que está ocurriendo de alguna manera hace difícil una salida civilizada al asunto. Y bueno, me parece que lo que habéis dicho es muy loable y me recuerda a ciertas épocas donde la gente todavía tenía un interés en el bien común. Pero bueno, esto cada vez, por lo visto, es una rara avis. A nadie le importa ya si el vecino se ha tirado por la ventana o qué. En todo caso, si ha caído encima de la ropa que tú tenías tendida y ha roto algún par de pinzas. Pero por lo demás, ya a nadie le importa el de al lado. No hay ningún interés. Entonces, si eso no se corrige, este planeta se va a hacer puñetas. Y habrá que irse con Musk a Marte. A ver si intentándolo de nuevo, pues funciona mejor. Bueno, pues eso. Bueno, por decir algo respecto a algo que estoy muy de acuerdo, ¿no? Yo creo que siempre hay que mantener, por un lado, la disidencia. Hay un libro muy interesante que sacó Marta Carmona y Javier Padilla, que ahora es secretario de Estado de Sanidad, que dice, ¿no? Malestamos, se llama el libro, y habla cuando el sufrimiento psíquico es un problema colectivo, ¿no? Y justamente de lo colectivo estamos tratando de hablar. Efectivamente está ahí el capital. Por ejemplo, hay una de las medidas de las que se habla en ese libro, que la mejor medida antisuicidio es la renta básica universal. Quiero decir que estamos todo el rato hablando de lo mismo, porque no es que no parece o visibilizar cosas, ¿no? Invisibilizar cosas, por ejemplo, que un diagnóstico de esquizofrenia tienes 12 veces más posibilidades de tenerlo si eres pobre, ¿no? Quiero decir, o sea, estamos en esas, pero habrá que levantar la voz, habrá que seguir saliendo en Orgullo Loco, por favor, acompañarnos en este activismo, porque creo que se estén vulnerando derechos humanos de esta magnitud en nuestras ciudades, en Euskadi, en este momento, es una cuestión que tiene que hacernos levantar, por lo menos cuestionar, preguntar, ¿no? Bueno, gracias a una diputada de Bildu sabemos los datos de registros de contención mecánica, que los registros de contención mecánica solo tenemos datos de Navarra y de Euskadi. En Navarra fue por Mejorana, la asociación, y ahora ha sido por Bildu, que ha pedido los datos. No tenemos los registros de contención mecánicas del resto de ciudades, ¿no? Creo que Zamora no se conquistó en una hora. Creo que el panorama es muy complicado, pero creo firmemente que las cosas pueden mejorar. Seguro. Claro, claro. Y no le dan pastillas. Claro, pero porque hay una cuestión de el sesgo, esto también lo dice John Reed, el sesgo del que diagnostica, ¿no? Cuando ve a un pobre, a una persona de una minoría étnica, más medicación, más ingresos involuntarios y más diagnósticos, ¿no? Es que Sí, decir, hay una intersección también. En el fondo parece como si el sistema dijera, bueno, ¿cuánta gente sobra en este planeta? Por supuesto, de sobrar a alguien, sobran los pobres, no va a sobrar el Elon Musk o uno de estos, desgarramantas. No, sobran los pobres y los mayores. Y tú ríete, pero los que tenemos una cierta edad, yo a veces miro, cuando veo con un tío que viene con un patinete con 20 años, digo, este viene a por mí. Y me confundo, pero bueno, de 100, uno igual viene con esa intención. Es decir, que todos somos los pobres, los viejos, los que tienen problemas de salud mental, los que tienen un cáncer terminal y tal. Es gente que sobra. Entonces, ¿por qué se va a ocupar el sistema de poner a todos esos en circulación sanos de nuevo cuando tiene a 25.000 tíos todos los días en pateras viniendo aquí para explotarlos como esclavos? ¿Por qué te van a curar a ti? ¿Quién eres tú, pues? Pero bueno, son todos siempre los colectivos vulnerables y vulnerados que no tienen voz, como los niños, los ancianos, los niños, las personas con sufrimiento psíquico. Y eso también hay que, por lo menos hay que visibilizarlo, ¿no? Y estamos en esas también. Sí, por supuesto. Y también el tratamiento que se hace en
en determinados casos para evitar el sufrimiento infantil o por ejemplo, en casos de violencia de género, de violencia familiar, hay que tener muy en cuenta ciertas formas de tratamiento, de respuesta a esos problemas que no son las mejores del mundo y que en lugar de solucionar, crean a veces más vulnerabilidad y más desprotección. Es decir, que es importante todo este movimiento en el que tú estás muy implicada, es efectivamente no solamente contagiar y despertar a los iguales, a los colectivos afectados y demás, sino va mucho más allá y efectivamente, como decía, se trata de un cambio de la sociedad, de la manera de responder y de valorar las cosas. Entonces, si hay se llega, cada uno en su juicio más íntimo, llega a la conclusión de que no está haciendo nada por el otro, de que ha perdido como tal la valoración de lo que es el lazo y lo que es el compromiso y lo que es luchar para que las cosas sean distintas, se habrá ganado algo. El problema es justamente cuáles son los discursos que hacen despertar y dónde están. ¿Dónde están? Porque evidentemente no están en las pantallas de las redes sociales, salvo nuestra amiga que sí está en redes y que convoca, así que la pueden seguir. Silvia en propia voz. Sí, exactamente. No sé si te parece que lea, porque cuando hablamos de sufrimiento, me gustaría leer unas palabras de Alejandra Pizarnik, Sí, que, ¿no? Para, por supuesto. ¿no? Bueno, no sé si estamos terminando o no Sí. por la hora. Bueno, cuando hablamos de sufrimiento hablamos de esto. Y decía Pizarnik en sus diarios: cuando nadie me veía, me golpeaba la cabeza contra la pared hasta que mamá venía a arrancarme del muro y a ordenarme que no me haga la idiota. Ahora, querida mamá, lo hago de memoria, y por más que te encolerices y grites, tu amenaza ha sido consumada. A veces me gusta decir que tus gritos fueron los causantes, y en verdad así debe ser. Me diste más miedo que el que pueden dar a una niñita en la selva los rayos, la lluvia y los animales crueles. Me diste tanto miedo que hasta temo odiarte, y cuando pienso en ti me emociono y tiemblo y quisiera destruirme más aún, si ello fuera posible, para calmar tus deseos arbitrarios y confusos que solo expresaste con tus gritos y amenazas espantosas. Cada vez que me recuerdo, niñita, me vienen ganas de que te mueras de una muerte horrible y que la asocies de alguna manera conmigo y que reconozcas que es tu justo castigo. Esto es el sufrimiento psíquico. Impactante. Evidentemente, los testimonios de los escritores, de los artistas, nos ayudan mucho a acercarnos al sufrimiento psíquico y psicosocial. Por ejemplo, en el caso del autismo, es curioso que haya invadido sobre todo la literatura anglosajona y que se hayan descuidado los testimonios de los propios autistas, que son los que más nos aproximan a ese sufrimiento. Es decir, que lo que tú llamas sufrimiento en primera persona, si está relatado por una escritora o por el caso de Donna Williams, de Temple Grandin, de Birger Selling, es decir, autistas que hicieron ese esfuerzo enorme de transmitir, de poner en palabras lo que estaban atravesando, evidentemente nos ayudan a aproximarnos a esa realidad que queda cubierta si solo se convierte en un cuadro patológico, en la descripción de un trastorno, en las estadísticas y en los modos, en los programas de actuación que llevan a eso, por ejemplo, los benditos programas de inclusión escolar de los autistas. Ahora ya hay responsables
del Ministerio Francés de Educación diciendo no se puede prometer a todo el mundo la inclusión. Es decir, hace falta que se pase por miles de personas que pasan por ese sufrimiento atroz y obligados a hacer lo que no pueden y que no quieren estar ahí, y forzados y demás, para que un día reconozcan, nos equivocamos. Es decir, que eso también cuenta, es decir, el modo en el que se transmiten, como tú decías, ¿no?, el lenguaje con el que se transmite esta realidad. Y eso va a determinar también los modos de respuesta. Sí, por eso, muchas gracias por acercarnos a la realidad sufriente de una mujer en la relación con su madre. No viene a demostrar que el instinto materno es un cuento chino. No hay instinto materno. No existe. Formamos parte de otra realidad, no instintiva. Y no está garantizado el cuidado materno de los hijos. Es así, mejor admitirlo. Y entonces, gracias a esos testimonios, bueno, se maquilla menos una realidad, se miente menos. O sea que también lo que tú dices y cómo lo dices y demás, nos aproxima a la autenticidad de estas realidades, no a lo que debería ser, no, esto es así. Y este reconocimiento de lo real es lo que permite que podamos entre todos elaborar defensas más dignas y más a la altura de lo que están atravesando todas estas personas. Así que, otra vez, muchísimas gracias. Un placer, Vilma, ha sido un orgullo compartir contigo y algo muy bonito. Y bueno, gracias a la acogida en esta maravillosa ciudad, Donosti, cómo no reivindicar la ciudad, ¿no?, en Donosti como esa comunidad que acoja. Yo creo que es el mejor sitio para reivindicarlo. Así que muchas gracias.